Usaitzen alduzue, ez? Oi, ze pena pantailatik barrena usaimena oraindik ezin dela transmititu, baina lasai, 521 tortilla zai ditugu, eta denak prest txapelketa hasteko. Oso pozik gaude egia esan, ze 31. edizioa da urten, 521 tortilla partata izan ditugu, eguraldi txarrakin, ze gaur Donostin euria egin du, baina oso pozik gaude, 5.000 zati probatzeko gero, osake gaur tortilla usaindu deu, baina baita dastatu ere, osake egun politia izan da urtero bezala, eta urren urtean berriro. Esango aldiazue, zergatik daukan hainbesteko exitoa tortilla patatak Donostian? Ona dalelako, baina la jendea gainera baizuz espiritu daukan da, junda, oaindala 30 urte, etzeren asko, baina gero, jode, hasi da, eta gainarare Juan Marik oso gogor emateu, eta ikurazu nola dago, jode. Ez diela azkeneko urteko kontua, tortilla patata beti jan izan da, gustoa, Donostin, Euskal Herrin, Europa guztin, eta jutezean lekuetara junda ere, tortilla patata on bat iten baezu, exitoa segurau, bai. Zuek kontutan ze hartuko dezute, tortilla ahora sartzen dezutenean, a ber. Bueno, betikoa gustoa, erre gustoa ere bai, eta patata eta arrautzak eta nola dago, eta kuajatua nola dagoen, eta, bueno, detalle asko gaur irabazteun, txapelketa irabazteunak, egundoko detalle geukiborko tortilla, maila izugar jamaten dute urtero, eta nik uste gaur irabaze berdunak egundoko lan hain berko gu. Eta zuei, tortilla patata nola ateratzen zaizue? Goxoa edo noizbait erre zaizue, edo noizbait gatz gehiagi bota diozue? Egia esan, Gutxi gora bera. Hola, atatzen bada, bueno, baina nik ez txarra, ez ona, bueno, ondo itxet, baina nire Andriak oso ondo itxeu, Beako beto? Oso beto, baina ere. Hauxe, aurtengo patata tortilla irabazlea, eta egia esan epaimaikoi arrazoia eman behar diet. Bai goxoa, bueno, nire emana hobia da, baina zein goieu, zuek animatu nahi baduzue, datorren urtean badakizue, aukera duzuela.